Bueno, hemen gauz, ni nazana eta bera da Karmele, bai? Ni naz biologa nazena eta bera filologa, euskal filologa. Orduen, lehenengo eta behin ningo duguna da apurtzu bet gure ibilbidea zen izan da Iberoaren azterketa honetan, azalduko dotzuet, eta gero ikusiko dozue lan bat egin duguna, ikerketa bat egin duguna, txabila baten gainean, tortzel baten gainean, Cabrera del Mar agertutako tortzel batean, bai? Esan behar deutzuegu, parkatuana, lehenengo eta behin, kuadernoan ez dozuela topatuko amaitu barri daukagulako lan hau. Orduan, justuan hori, zubertatu da bai Zaragozako, Lengua Iberikako talde horrentzat eta bai honako egin beharra, eta ez dugu astirik izan hori, gura dugun moduan euskaraz idazteko. Orduan, egingo dugu lana eta eskegiko dugu euskararen jatorriko webgunean. Eta parkatu gaurkoan idatziz ez dozuelako ikusiko. Zelan hurbildu ginen honetara, ez? Bueno, guk ezagutzen gendun Teo Benemanen Europa Baskonika liburua, toponimoen gainean apurtzu bet interesa geneukan, bostok, horretan ibilita konturatu ginen, zelan Zaragozan toponimia hitz egingo zala, Javi Goitiak hitz egingo zuela, orain dela 4 urte, eta orduen hurbildu ginen, ara. Eta han, sorpresa handi hartu gendun, ze ikusi ezagutu gendu zen Luis Silgo eta Antoni Jakemont, eta beraiek dira Iberoen ikertzaileak. Luis Silgoren libururen bat dekozue hor kanpoan, toponimia iberika, oso interesgarria dana. Eta bebai Jakemontegaz hartu eman handia dekogu, zeberak korpus iberikoa oso ondo ezagutzen dau, orduen edozein zalantza, edozein hori dekogunean, beragaz kontaktuan ipinten gara, ze, transkripzioan, Carmenek esan dauan moduen, Carmen behan egon zan, Carmen Huertas bebai, beti dauz gora berak transkripzioaren gainean, ezta? Bueno, ara hurbildu ginen eta hasi ginen apurtzu bet ikertzen edo aztertzen zer egoan Iberoz idatzita. Eta, konturatu ginen mundu bat dagoela, dauz 2300 testo edo Iberoz idatzita, eta hasi ginen, lehenengo gauza egin genuena, hasi ginen ikusten zer egoan, bai berunetan, idatzi luzeak, laburragoak, harrietan, eta erabaki gendun aztertzea lehenengo lana edo aztertu dugun eta publikatu genuen lehenengo lana gurea izan zen, hau Piedra de León de la Campador Kaspekoa, honen gainean egin gendun, hor ez dakit ikusten da oso ondo, baina honen hemen dauz idatzia hor dau, eta joan ginen Kaspera, harria ikusi gendun, harria aztertu gendun, ikurrak ikusi gendu zen, eta xehetasun guztiak atara gendu zen hortik, nahiz eta publikatuta egon, hainbaten, beti publikatuta egoten dira testu guztiak, normalean, beti akademizistaren batek lan bat indau euren gainean. Orduen, baino gu ala ere, gure egiteko moduetan beti albadugu pieza ikusin behar dugu, piezaren ezaugarri fisikoak asko aztertzen dugu, eta Iberoa nolabait ikertzeko oinarrizkoa pentsatzen dugu dela ikustea pieza. Carmenek esan dauan moduen, piezak galduta dauz edo pribatuetan, edo desagertuta, edo. Gero gure beste informazio iturri bat da Paleohispanika aldizkaria. Askotan publikazio hori dau digitalizatuta, eta askotan Paleohispanika aldizkari hori begiratzen dugu, irakurtzen dugu, zer publikatu dan,
horretan publikatzen dira unibertsitateko akademizistek egiten dabezen lanak, baina interesgarria dabe bai hori jakitea. Eta gero, bestalde gauz izena eman dugu akademia, deitzen den beste plataforma digital batean, eta hortik jasotzen dugu, zia egunero, informazioa jasotzen dugu PDF-ak eta unibertsitateetan badabizen lanen gainean informazioa jasotzen da. Horrik bai paleohispanika eta bai akademia oso interesgarria da, mundu honetan ikertu gure bada, ezagutzea zertan dabilen unibertsitatea eta zertan dabizen akademizistak. Bai dara interesgarria, ez da? Bueno, zenbat testu landu dugu, landu ondo landute dekoguz bi. Hau, kaspekoa, eta orain aurkeztuko dotzuguna, bai? Baina aztertuta dekoguz 20 bat testo. Esan behar dudana da, jakin behar dela, bai idazten eta bai irakurtzen. Eta gainera, Carmenek esan dagoen moduen, beridatzin behar dira testoak, piezak ikusten badira presentzialki, beridatzi, ze batzutan puntu batek ematen dau aldaera bat. Edo aukera bat, beste aukera bat interpretatzeko. Eta hori oso importantea iruditzen jaku. Berak aurkeztu dauana da, gaur egun akademizistek erabiltzen deurien izkien oinarria, hemen dago, berak esan dauan moduan, hor ikusten dozuez batzuk silabikoak direla, eta beste batzuk bokalak ikur bakar badekiela, eta gainera hemen, klaro, gu ez gara jaioak honetan, baina bai, idazkera duala eta ez dualaren artean ezberdintasunak dauz, orduen normalean egiten duguna da, publikazioa begiratu, akademizisten publikazioak edo unibertsitateko irakasleen publikazioak begiratu, eta normalean ontzat hartzen doguz hor egindako transliterazioak. Batzutan ez, ze batzutan ikusten dugu zenean argazki honak eta, horregatik dinotzu, eta oso importantea dela, piezak fizikoki edo ikustea. Oso importantea gertatzen dena da, asko eta asko esku pribatuetan dauzela. Eta zein da gakoa azken batez hizkuntza honetakoa? Gakoa da segmentazioa. Zer gertatzen da? Hau da, gaur, aurkeztuko dugun piezaren pieza, txabila edo tortzela edo ardatzaren malakatea da, fuso, fusaiola, erderaz hainbeste izendekoz eta euskeraz bebai. Tortzela, ardatza, txabila, guretzako txabila ditzen da. Pieza hau ipinten da ardatzaren azpiko partean eta iruteko tresna bat da. Eta ikusten dozuenez hemen dauz 16 izki, edo ikur, iberoa, eta beste 12. Honek dekoz 28 izki. Zer gertatzen da? Ez dagoela segmentatuta. Hau berba bat izatea ezinezkoa da. Hemen ipinten dau kutu, kir, bitatiko, uke, boseko, lehin, eta karo, guzti hori segmentatu barik dago. Orduen, zatitu barik dago. Eta zatitu barik, karo, hemen erroak, euskal erroak topetea, guk zubertea uste dugu eukidogula, gero esango dotzuet zergatik, ez? Eta kutaki, turrez, borebi, okou ipinten da. Baina dau hemen goiko partean, txabilaren goiko partean, dana jarraian, eta beko partean berdin. Orden hori ja, arazo bat dago hor, ez dagoz zatitute. Zer gertatzen da honegaz? Gertatzen dena da, Carmenek esan daba moduen, akademizista
horrik, edo unibertsitateko jendeak, beti gure dau, olako idatzietan, antroponimoak ikustea. Edo gentilizioak, Pertsona izenak. bai, antroponimoak hau da, pertsona izena, gentilizioak, lekuko, edo toponimoak, edo kasu honetan, esan dabe, abecedario bat dela. Ze agertzen direnez, 28 ikur eta 13 gora ezberdinak direnez, barduen abecedario bat. Zentzun bako, osea, abecedario, iberoen abecedario bat. Dekon zentzu bakarra dela, abecedario idaztea hor. Inolako, esaldiaren zentzun bako bat, ez? A, B, C, D, F, G, holako bat ikusten da hemen. Bale? Orduen, guk ze pentsatzen dugu? Pentsatzen duguna da, idatzietan antroponimoak badauzela, egia da. Gentilizioak be, egongo dira, izenak, egongo dira. Gainera, beti lotu egiten dabe, ezpada holan gauza oso agirikoa, beti lotuten dabe hilobiekin edo eskaintzekin, baino gauza praktikoekin sekula bez. Osea, euren helburua beti da antroponimoak eta gentilizioak eta holakoak ortopetea. Eta horren atzetik ibiltzen dira etengabe. Gauza solteak azken finean, zentzun bakoak. Bueno, eta guk gure lana zetan datza, semantikan, osea, erroak, euskal erroak topetea anabasa honetan, bai? Hau, bueno, honeko 28 izkidekoz, eta, bueno, baina normalean metodologia da irakurri, idatzi, ikusi, berriro idatzi iberoz, osea, iberografiagaz, irakurri berriro, behin eta berriro, eta gero ja lan hori egiten dugunean eta erroak edo ikusten dugu zenean segmentazio aukera asko egin ondoren eta ikusten dugunean koherentzia bat dagoela testoan, beti egiten dugu ikerketa historiko eta antropologiko bat, beti kontestualizatu, zein dan horren inguruko piezaren inguruko gorabera historiko, antropologiko eta etnografiko guztiak. Gero egiten dugu, ematen dotzugunean ja zentzu bat, ondoren egiten dugu lan hori. Bale, orduen, zer erabiltzen dugu erroak edo hemen topetako euskal erroak? Erabiltzen dugun tresna da orotariko euskal hiztegia. Orotariko euskal hiztegian dauz, gaur ikusiko dozu esan, erro guztiak batuta. Osea, ia aldaera barik. Eta gure tresnarik importantena hori da. Osea, behin eta berriro, orotarikoan jakin behar duzu, osea, zelan erabili behar duzun, hizkuntza euskalduna izan behar duzu hori erabiltzeko modu egoki batean. Orduen, baino hor dagoz bilduta berbategi oso potente bat, gainera euskalkiak oso interesgarriak dira, eta egiten duguna da beti orotariko euskal hiztegian, biltegi horretara joaten gara, gure tresna hori da. Bueno, eta hasiko gara gaurko aurkezpenagaz, bai? Lehenengo nik datu historiko edo etnografikoak azalduko dodaz, moduari batean, eta gero berak azalduko dau alde filologikoa edo. Bale? Bueno, gure lana hau egiteko oinarritu gara beste, klaro, non dago jasota, transkripzioa, argazkiak, informazioa, publikazio batean, una tortera, inscripción ibérica de Can Rodón, tortera de Cabrera del Mar, horretan dago oinarrituta gure lan guztia, informazio historikoa,
eta hori bebai filologikoa edo transkrizioena hor dago bilduta. Eta horretan lan hori oso importantea izan da aurrera eramateko gure ikerketa, oso importantea. Txabila hau non aurkitu zen? Aurkitu zen Cabrera de Mar, Maresmen, Laietanoen edo lurraldean. Non eta hor egoan burriak dautontortxu bet, eta hor herrizka bat egoan, Iberoa, Kristo aurreko 6. mendetik lehenengo mendera arte edo Kristo aurreko lehenengo mendera arte egon zana hor, eta honen inguruan aurkitu izan zen. Zelekuten, hori ikusten badozue, hori da burriak, hortik erromatarrak etorri zirenean bajatu ziren, bajatu ziren gaur egun Kan Rodon eta deitzen den inguru honetara, eta hemen hau guzti hau, eremu guzti hau ja erromatarra da. Hemen ez da Iberoa, baina hemen hauek zeukaten nekropoliza. Eta, hasieran aurkitu ziren olako hilobi batzuk, eta hemen aurkitu izan da Txabila hau, erromatarren eremu honetan. Gerora, hau, esaten da bedala, hilturo, baina hilturo izan zen erromatarrek zeizu ebien, 80. urtean, Kristo aurretik, hemendik be alde egin zuten, eta joan ziren Matarora. Osea, hemendik gero hiriburua edo herria edo herrizka, hori ez, eraman zeurien beste leku honetara. Eta hemen gelditu zen bustinola bat. Egin zutena da bustinola bat, eta gelditu zen eremu bat, alfareria bat, bustinola produkzioa egiteko. Baina bajatu ziren hemendik, erromatarrak etorri zirenean ona, hau erromatarra da, horra aurkitu izan da Txabila, eta gero ja, hortik alde egin zuten, eta hilturo dela dinoe, ze kontestu honetan, arkeologiko honetan aurkitu izan dira, txampon asko-tasko hilturo hori ez, izenagaz. Baina, lehenengo eta bin, gure duguna da saldu zer dan Txabila, pentsatzen izan dugu orain arte, irutea zala neolitikoa. Neolitikoan sortu zen, ez dakit, tresna eta bebai industria bat edo. Eta gaur egun badakigu, aurkitu izan direlako Errusian Txabilak marfilezkoak, eta honek, Txabila honek, dekoz 16.000 urte. Orduen, badakigu, irutea ez dela neolitikoa. Paleolitikoan ja iruten zela, linua, ez artila. Ze artila da gauza nahiko modernoa, artila irutea. Ardiek ez zeukaten artilerik oin dela 3.000 urtera arte edo. Ardiek beste ulea eukaten euntzen modukoa, eta oin dela 3.000 urte edo hasi zen hori ez, artilaren irutea, hori ez, nazketakatik lortu zeurielako hilea izate ardiek. Orduen, hemen, penintzulan non aurkitu da Txabilarik zarrena? Zarrena Ladragan aurkitu da. 7.000 urteko herrizka neolitiko bada, eta hor aurkitu izan da, penintzulako Txabilarik zarrena. Ladraga dau Gironan. Eta Txabilak gaur egun aurkitu izan direnak kontestu neolitikoan, dira, danerik dira buztinazkoak, arrizkoak, hainbat material, zurrezkoak, baina gure etzako, hori Txabila honek berezitasuna, dekon berezitasuna da, hori ez, azken batez, idatzita dagoela. Txabiletan idaztea ez da gauza oso arrarua. Aurkitu izan dira Txabila asko idatzita, baina 3 hizki baino gutxiago badekiez, iberoz idatzita, ez dira kontuan hartzen. Eta non aurkitu dira?
Hiru ikur edo hiru ikur baino gehiagoko txabilak, horra 11 lekuten dekozuez, batez be ikusten dozue Katalunia inguru horretan, Botorritan bebai, hemen hauek guztiak hemen aurkitu izan direnak, badira hiru izki baino gehiago dekiesenak. Gurea hor dago, 28 izkigaz. Bakarrik kontesto iberikoan aurkitu izan dira? Ez, kontesto celtiberikoan be, makina bat badauz, gertatzen dena da, ikusgarri ez dauzela, ezta? Gure txabila honek, dekon berezitasuna hori da, ez? 28 izki dauzela. Orden, antroponimoa edo izena ezinezkoa. Horiek ja konturatu ziren, ezinezkoa zala hemen izen bat jartzea. Orden, zer sortu dabe orain? Abecedario bat dala. Abecedario botibo bat. Osea, abecedario bat eskaintza bat egiteko. Baina, ez dakigu, eskaintza egiteko botiboa, baina inolako ez dekola irakurtzeko helbururik edo. Bueno, guk guzti hau desmonta egingo dugu, baina gure ustetan. Orduen, aurkitu izan dira bebai, hauek dira kontesto iberikoan aurkitutako beste batzuk, hemen kas, boun, ban, orro, ika, oirre, ipinten dau, eta hau da beste bat bebai, hor Katalunian aurkitutakoa, eta hau alderantziz irakurtzen da, bai, kastaun, ban, kurs irakurtzen da. Kontesto celtiberikoan zein dekogu? Hau, adibidez oso interesgarria, ze hau manen dago, ikusgarri, eta da Zaragozakoa, eta epinten dau, zatika lintzu atz uta. Kuenkan bebai, aurkitu izan dira, Valladolizen pintian bebai, Salamankan bebai, hainbeste lekutan dauz txabilak idatzita grafia iberoakaz. Baina ez bakarrik agertzen dire, hori txabilak, agertzen dire bebai pondusak. Hau da, pondusak idatzita, bebai, hori ez, eulek erabiltzen zeurien zan, pondusak orduko garaikoak. Pondusak, hori ezin dut ziurtatu, baina irakurri dut, azkenengo belazak uste dut aztertuta, pondusak erabiltzen zirela telar vertikalak lehenengo mendera arte Kristo ondoren. Gerora ja ez zirela erabili pondusak. Ja pasatu zirela, hori ez, euleak egiteko ja horizontalak zirela tresnak. Hau da alkorizakoa, hemen ikusten duzue grafiagaz, eta oso interesgarria dana da azaileako hau alabastrokoa, eta hau manen dago ikusgarri, oso pieza interesgarria da. Pieza honetan ipinten dago bilotz balkar kaitz utzi, eta hemen ikusten dabe antroponimo bat. Guk ikusten duguna da bilotza balekar gaitz utzi. Gertatzen dena, eurek bilotz, balkar, hori interpretatuta dau antroponimo moduan. Alabastrozkoa da, elefante bat dago, kuadriga bat, azurde bat, oso pieza interesgarria da. Bai, hori kontakizunagatik eta bai interpretazioagatik, ez? Azailan, Teruelen aurkitutakoa da. Eta gero, badakigu bai, dekogula ponduz, hori ez, polemiko hori dagoena Iruña Beleiakoa, hilar lurratzua ipinten dagoena, bai, ponduz moduan, grafia latinaz. Baina guretzako interesgarriena izan da urrengo ponduz hau. Hemen aurkitzen da ponduz bat, dana Zaragozakoa, lehenengo mendekoa, Kristo ondorengoa, esaten da 10. urtekoa dela, bebai idatzita, baina hau da, grafia latinaz idatzita, eta gainera itxule izan dabe. Eta hemen, hau ja, ez da antroponimoa, inondik inora, ezin izan dabe inondik inora esan antroponimoa dela, ze itzulpenan ipinten dau latinetik itzulita,
que tejas muchas telas y que encuentres un buen marido. Eta urrengo arpegian ipini dute, bueno, antza, urrengo arpegian, berbaiten dau ponduzak berak, osea, bere berbak agertzen dira, ez daki noren berbak. Eta ipinten dau, aficiónate a las pesas de telar, hacemos cosas propicias y felices. Gero ja, hau ikusita, argi dekogu, ez dala zertan izan behar antroponimorik edo, hemen badagoala, ez dakit, esaera bat, paremia bat, proverbio bat, esaera zar bat izan daitekela, edo, hori ez, informazioa dagoela, ez dela inondik inora zentzun bako esaldi bat. Bale, orduen, zer pentsatzen dugu? Pentsatzen duguna da, guk ikertu duguna eta horrelako zentzua eman dotzegu, dala esaera zar bat. Esaera zar bat, gero ikusiko dozu, zein dan gure proposamena. Proposamenak egiten dira, baina ez dira definitiboak, osea, mundu, sartzen garenean Iberoan batzutan, oin dira igual 4 urte edo 3 urte, ikusten genduzan erro batzuk, orain jarraitzen dugu ikusten erro berdinak, baina interpretazioak hainbat izan daitezke. Orduen, ez da erraza, interpretazio bat egitea, ez da erraza. Gu pentsatzen dugu dela paremia bat, osea, esaera zar bat, guk orain aurkeztuko duguna, eta zuk ikusiko dozuena, eta bueno, logika non ikusten dugun, gerora be, aztertuta historikoki, iruleen mundua zelakoa zan, komunitatean egiten zirela, eta iruleak batu egiten zirela, eta hor transmisio kulturalak sortzen zirela hor, pentsatzen dugu esaldi hori, tortzel horretan agertzen den esaldia dela esaera zar bat. Edo abestian esatibet, edo holako zehose. Orduen, esan dodanez, Can Rodon horretan aurkitu zen, kontesto funerarioan ez, aurkitu izan ziren hilobi batzuk, baina ez da aurkitu kontesto funerarioan, aurkitu izan da alfareria edo bustinola baten kontestuan. Bustinolako industria bat egon zen Can Rodon, 80. urtetik, Kristo aurretik lehenengo mendera arte, eta hor, bustinola horren gela bat konpondu behar zuten, eta konpondu zutenean aterrazatu egin zeurien, maila berdinan ipini. Eta horretarako behar izan zeurien area eta orduen are horien artean aurkitu izan da txabila hau, hor nastean. Orden, horrezegatik dinoe, dela normalean, espertoek edo eurek jakintxoek dinoe, Kristo aurreko lehenengo mendekoa edo 2. mendekoa izan daitekela. Hau da, latinak ondino argi dekie ez zeukala eraginik, zergatik, behintzat kontestu horretan. Aurkitu izan direlako, kontestu horretan, testo asko zeramikan idatziak, ez da aurkitu inolako grafia latinik, inon bez, hor Can Rodon, dana da Iberoa, eta gainera, pentsatzen dabe, mantendu egin zeuriela, ez bakarriki idazketa, baizik eta bebai, hizkuntza. Mantendu egin zala gutxienez, Kristo aurreko 50. urtera arte. Mantendu egin zeuriela Iberoa, Can Rodonen. Zergatik, ikerketek, hori ez dalako, inolako, astarna latinorik aurkitzen. Gero honek esan gure dago, eta oso importantea da, txabila Iberoa dela, eta inolako eragin latinorik, edo latinaren eraginik, ezinezkoa dela hor agertzea, idatzi horretan. Hori oso argi gure dugu gutxi, ze gero hitz egingo dugu erroen gainean. Eta honekin ja, Karmele,
Hori da, zurea. A ber, lehenengo xehetasun hauek. Gure dozu nik egitea, hau, Bueno, a ber, lehenengo eta behin, hitz egin behar dugu, a ber, zelan irakurtzen dugun. Karo, guk irakurtzen duguz, esan dutzuenez, Carmenek, dauz silabikoak eta gero ez silabikoak. Bai? Guk ikusten dugu, dekogun eskarmentoagatik, askotan L bat eta konsonante bat doanean ostean, le edo me edo ñe edo ne edo re edo ze irakurri daitekela. Osea, balkar hori, balkar, balekar irakurtzen dugu batzutan. Bale? Eta gero, ze hori, askotan, txe berak esan dau ez dela existitzen, baina guk ze hori irakurtzen dugu txe. Bai? Hau da, irakurketan, bai, pentsatzen dugula, klaro, dakigunez, idazten dela hori ez, harrietan, edo berunean, edo oso alegin handiko testuak ziren, orduen, beste hizkuntzatan be bai, bokalak ez dira adierazten. Eta hemen ere pentsatzen dugu, kasu batzutan, batez hauetan, ez zebela hori adierazten. Jarraitu egiten zeuriela, irakurri bai, baina idatzi hori ez. Pentsatzen dugu, dala, hor ostean ez da bena jartzen. Hau da berunan bat, kuenkakoa, eta, klaro, berak esan dutzen moduen, eskutitz moduan da, horren tolestuta da, eta hori, baina bai, ez da erreza olako materialetan idaztea, eta aukazpekoa berdin, hor idaztea ez da erreza, hasi que pentsatzen dugu, batzutan egiten zeuriela dela, hori ez, aurreztu denpora, eta eta espazio eta denbora. Eta berba bestera batera edo egingo zutela. Eta gainera bai pentsatzen dugu, gaur egungo esaera zarretan gertatzen den eran, hori ez, informazioa joango zala blokeka, baino aditz konjokatuak eta olakoak ez zirela egingo, ez zirela agertuko, gaur egun bez dira agertzen, esaera zarretan. Hau ebainik. A ber, zer egin dugu guk? Hartu duguz argazkiak, ez dugu ikusi fizika, kasu honetan ez gara joan argazkiek ataratzera eta ezin izan dugu, baina, joango gara. Hor, Ferrerrek eta Sinerrek publikatutako informazio horretan, bi aukera ematen dabe esaldiaren hasiera, denez borobil bat, zein dan zalantzatan jartzen da. Ez dago inongoko ikurrik, esaten dauanik, hemendik hasten dela. Baina, bai ikusi dugula, eta eurek ere proposatzen dabe, ke hori eta bo hori bata bestearen gainean dauzenez, bata izango zala hasiera eta beste izango zala bukaera. Eta guk holan hartu dugu, botik hasten dela. Orduen, hori irakurriko genuke, boseko gero dekogu beste ikur bat, kasu honetan bebai arazo badena, boseko kutukirre bitatiko uke irakurriko genuke goiko partea. Eta beko partea, bore bi okou kutaki turrez irakurriko genuke. Hemen dago bebai beste polemikoa dan ikur bat, ze eurek hau esaten da dela M bat. Eta guk ikusten dugu L-aren antzage hau dekola, baina hau okertute dauanez, margotzer, egiterakoan, idazterakoan, hori adartxo hori, eta hemen bebai adartxo hori koarena agertu zirela. Baina L baten moduan irakurtzen dugu. L-aren antza handia dekolako. Hau da L-a eta hau da koa. Orden, hemen be okertuta dau, adartxoagaz, eta horbe bai. Orden, guk pentsetan dugu L-a dala.
Bai? Orden, bai egin dugula berri interpretazio bat. Eta hau da, egingo duguna, ez? Osea, hemen ikusten dozue testoa, boseko lehen kutu holan, gero guk zelan zatikatu dugun, boseko lehen kutu kir bitatiko uke, eta zein dan gure irakurketa proposamena. Boseko lehen kutu kirre bitatiko uke. Anaren sarrera honen ostean, hori, esaldiak esan daigun, apur bat berbaz berba edo azalduko deutsu eguz. Kontua da, hori, orotariko hartzen dugula beti erreferentzia tresna moduan, eta orotarikoa oso tresna importantea da, baina ezin dugu pentsatu, sarreran jartzen daben hitza dala, ez dakit, kontuan hartzekoa, eta gero aldaerak gauza ez horren garrantzitsuak. Kontua da, guk pentsetan dugula, euskararen aldaera horrek guztiak ez direla kasualitatez sortu, testu honetan ikusten dugunaren arabera, eta euskararen barruan hitz batek edo sustar batek edo erro batek zenbaterainoko ibilbidea egin dauen ikusteaz aparte, balio deuskula baita hemen Iberoan, ez dakit, K bat izan daitekena igual G bat moduan edo ulertu ahal izateko. Esan gure dut, gure euskalkien aldaera horrek izan daitekez hemen testuan erabiltzen duguzen aldaketen izpilu. Ez dakit ulertzen dozuen, hori da, izpilu. Ez dakit, zera, adibide bat esateko, ez? Euskeraz esaten dugu, konkor berbea, konkor, tontor, montor, montorra dago toponimoetan hor, holan tontorretan dagoen lekuetan. Zera, hor, azten garenean olako berba bat aztertzen, eta ikusten dugunean, horixe, euskeraz zenbat matiz sortzen diren sustar batean, eta hor tartean kontsonante eta bokalen aldaerak baino ez dagozela, orduan klabeak askotan hortik hartzen duguz gero, hemengo testuetan aldaera horrek baloratzeko, bai? Hori da, apur bat, erabiltzen dugun sistema. Eta lehenengotan abiatu ginen ideia horregaz, apur bat, mesfidantzaz edo, baina zenbat eta testu gehiago irakurri, edo zenbat eta adibide gehiago aztertu, konbentzituago gagoz, hor zerbait interesgarria eta importantea dagoela. Orduan, euskerazko euskalki eta azpi euskalkiak, ez bakarrik euskalkiak, gero herri-zerriko hiztegiak oso importanteak dira informazio gune hori zabaltzeko. Eta, hemen lehenengo berbea boseko. Anak esan dau hor koherentziaren bila ibiltearena oso lan neketsua dala, eta kasu honetan testuan klabe batzuk edo zenbakiak izan dira. Bos, bi, agertu dira birritan, bia agertu da birritan, bos hori agertu da hemen, eta gero referentziazko atxizki hori ko hori askotan identifikatu dugu testuetan, eta orduan
hori, konturatu ginen, hori, ja Iberoaren eta euskeraren arteko hori zenbaki sistema eta, bueno, badakizu hori bost populi da, badago Wikipedian be, batzuk emoten deutzie balio gitzi, beste batzuk asko, guk pentsetan dugu hori, sistema numeriko bat berbera izatea koinzidentzia baino beste zeo zer dala, ez dakit, gauza importantea gure ustean, baina batzuk esaten dabe koinzidentzia baino ez dala. Kontua da, hori, bostekoa edo eskuaren gaineko zerbait izan leitekeala edo, pentsau genduan, olako txabila batean, hain zuzen be, hori, euleak edo, hori, atzamar finak eta esku finak behar izaten dauzelako lanerako. Eta, ikusita euskerazko zenbakia bost hori borz eta boz eta variante asko agertzen dela orotarikoan jasotabe, hori, pentsau genduan ez dagoela arazorik boseko hori irakurteko bosteko moduan. Naiz eta guk bosteko esaten dugun eskuari referentzia egiten deutzagunean. Bale? Segiduana. Urrengo berbea lein moduan irakurri genduan. Eta, gure sorpresarako lein ipinita orotarikoan agertu jakun leun, legun horren variante importante bat dala. Orduan horregaitik esaten deutsuegu batzuetan hor varianten bila gabizenean subertea izaten dugula eta sarrera dun formak topatzen duguzala orotarikoan, baina beste batzuetan ez. Eta orduan, apur bate horren atzetik ibilteko, hori, ze aldaera fonetikotatik edo abiatu gaitekezan edo somatu behar dugu. Eta bidea hortik hasi egiten. Hemen ez genduan ikusten arazorik hori eskufina eta boseko lein leuna adierazteko. Urrengo berbea. Eta ja hemen beste asunto batean sartzen ginen, baina hemen be hori, kutu hori kotoi berbearen variante moduan topau genduan, eta baina, klaro, bagenkian zehozelan hori, eunen gaineko testu bat edo eunen gaineko zerbait edo agertuko zala, baina hori linua izan edo artilea izan edo biak edo zer izango eta esan eta horren bueltan pentsatzen eta apur bat aztertzen hasita konturatu ginen gainera kotoi berbea orotarikoan sarreran bertan agertzen dela fibra vegetal moduan itzulpenean, ez da agertzen esklusibamentean algodon esateko edo algodoian. Gure amak ez dakit kutu behitu zezarra dan, baina algodoia esaten da arratiako izkeran. Orduan, kontua da, hoxe, pentsau genduan, izan leiteke orduan kutu hau guk kotoitzat hartzea, baina beste zehozer fibra vegetal moduan hemen agertuta. Eta hori, astarnen bila, ikusi genduan hizkuntza zahar batzuetan, kitin, kutin, eta horrelako erroak agertzen zirela akadioan, asirioan, ez dakizer, eta batzuetan artilea gazlotuta, bestea batzuetan linua gazlotuta. Eta testu inguru honetan guk pentsatu dugu linuari dagokiola, ez horren beste artileari edo kotoiari, linuari jakinda gainera, historiari erreparatu eskero, hor Kataluniako inguru horretan
Antza, sasoi horretan, linugintza zano importantea izan zala, eta ganera, itxasontzietako belak eta linuz egiten zirela. Orduan, horixe, kuturen alde egiten dugu, baina linua adierazteko. Urrengoa da kirre, anak esan deutzuen moduan, R-ak eta L-ak eta N-ak eta askotan irakurri behar duguz E bat edo A bat edo horren atzean dagoela, bai? Orduan, kirra, badakigu hor bokal bat dagoela, badakigu, pentsetan dugu, holan daroagulako ja denbora, hori horrela irakurtzen. Eta, kirru berbea, euskerearena da, badakigu, horixe, kirru hori beste variante batzukaz be azaltzen dala, txerra, esate baterako, euskeraz, kirru eta txerra gauza bera da, eta badakizue zer esan gure deuen, ez da? Beste berba bat esateko, gaztelaniazko zerro hori, euskeraz, kirru, edo segunetan nik... Zuntza. Kiribildu ostean goruen lotuten zan, eta horreri detzen dotziek kirru. Kiribila, tirabuzoi baten moduko gauza bat sortzen zeurielako. Bueno, gure harridurarako askotan begiratzen dugu, olako langintza zaharren hiztegia eta begiratu behar dugu baita be gazteleraz edo eta katalanez edo eta beste inguruko hizkuntzetan be gitzigora bera nondik dabilen. Eta ikusi genduanean esate baterako zerro hori erraek zelan definitzen dauen esaten dau manojo de lino o cáñamo después de rastrillado y limpio. Hori esaten dau raek. Eta gero esaten dabe que cerro procede del latín cirrus. Orduan, guke honeikaz, gure irakurketa honeikaz, askotan, esan behar deutzuegu, hori, hankaz gora jartzen dugu zala hiztegietan eta agertzen diren horrelako etimologiak. Pentsetan dabelako gauza askotazko latinetik datozela, eta kasu honetan, eta anak esan dagoen moduan, ia langintza paleolitiko baten gainean bagabiz, pentsa ezina da latinari itxaroten egotea, hori, horrelako berba bat adierazteko, are gehiago, hori, gure pieza honetan, horrelako, ez dakit, interpretazio bat posible danean. Orduan, horregaitik pentsetan dugu, horixe, kontu horrek ezin dugu zela danak sinestu. Urrengoa? Zenbakia badakizue. Honek ez dau behar azalpenik. Bakarri, orain aipatu deutzuet askotan desmontetan dugu zalarraek eta esaten dauzan gauzak, eta kasu honetan be, badakizue gaztelaniaz askotan erabiltzen dela bipolar eta bi ez dakizer, eta prefijo moduan pentsetan dabe bizetik datorrela, latinean biz esaten zanez, orduan ikusten da, latina baino atzeragokoari kasu gitzi egiten deutziela zoritzarrez. Gero dator beste segmentu hori edo tatiko. Hemen erraz, asmau genduan ko hori izan leitekeala hori, gure atxizki hain erabilgarria.
ko hori guk erabiltzen dugu euskeraz gauza askotarako, aztertzen badozue askotarako, horregaitik kostetan da askotan euskera ikastea, ondo, ganoraz, ko hori ez dalako ondo erabiltzen be. Kontua da, kasu honetan, hori, ja unitate baten barruan edo ikusteko aukera edo somatu genduala. Eta orduan, hasi ginen tati hori bere horretan aztertzen. Eta, hor ikusiko dozue, tati pinten dau iberoz, edo gero variante dialektal del euskera txatxi, eta gero honeik asmau dabe zati. Hau ez da holan asmakeria bat, orain hemen hori kontsonante guztien saltoak eta ez deutzu edaz azalduko, baina euskeraz, barriro be, aztertzen badoguz zera variante guztiak, badakigu te, kie eta txe, hori oso segida naturala dala. Eta gero txe, z, txistukaria bebai. Orduan, zakur eta txakur moduan, eta talo, txalo, txalo, eta gero topau genduan beste berba bat, zuzen, egiten deuena aldaketa te batetik z batera. Esate baterako turrust eta zurrusta. Orduan, beti harakatu behar dugu hori, ikusteko ia ze bateragarritasun dagoen fonemen artean. Eta ez daigun pentsau, hoize, asmakerietan gabizela. Orduan, zatiren hemengo tati horren esan nahia edo izango litzateke zatiko hori izango litzateke unitate bat, neurri unitate bat, kasu honetan ardatzean kabitzen dan unitatea, bai? Ardazkada, bai, ardazkada, bale? Ze gainera badakizue zati berbea erabiltzen dugula bai denborarako eta bai lekurako. Zati baten, esaten dugunean itxaroten egonaz, zati baten, edo tarta zati bat, edo zati horren eremu, zentzuaren eremua oso zabala da. Eta hori, gero ikusiko dozue ja osorik ikusita zelako ja guk sinestu egin dugu hori, esan naia, eta orduan neurri sintagma hori argi ikusten dugu. Aurrera? Hau da beste pieza bat, Anaren argazkia da Maneko museoan, Madrileko museo arkeologikoan, eta, hemen zatika berbea agertzen da, Karl Maklen esan dauan moduan, berak bere iztu egin dau, kontestu iberoa, zeltiberoa, hau kontestu zeltiberoan izango litzateke, baina, guk ez dugu baztertzen hor, hori elemento komun asko eta asko egotea. Naiz eta guk hemen tati, hemen topau eta bestean za ikusten dozuen moduan. Orduan, hori luze aztertzekoa da, baina gure intuizioak dira. Aurrera? Eta orain ja hemen uke aditza topau genduan. Pentsau genduan hori aditza zala argi, badakizue tu hori, aditzen amaiera tu hori, barriagoa dala, euskeraren historia luze honetan pentsatzen geratzen bagara, justo honetan igual arrazoia emon beharko deutzegu unibertsitateko filologoei. Zergaitik, tu hori evoluzioaren barruan edo olako testuetan ez dugulako usaindu. Orduan, uke hori izan leiteke variante moduan agertzen da, bai ukan aditzaren variante moduan, bai ukitu aditzaren variante, eta
nik pentsetan dut, batean zein bestean oso ondo enkajatzen dauala esan nahiak testu inguru honetan. Orduan gaur uketu moduan, orotarikoan, begiratzen duguna, izan daiteke ukan aditzaren variante bat, edo izan daiteke bai ukituren variante bat. Eta gero, beste variante bat, oso interesgarria, dena igetzi. Bai. Igetzi. Orduen, hor uke ikusten dugu, uge, ige, ingo baleu, igetzi, hor, bere esan nahi hori da, irutea. Bai, orotarikoan dago. Bueno, aurrera egiteko, hau da lehenengo zatia, bai? Borre biokou, hau bigarrena, lehenengoa osorik ez dugu gerora. Bai, lehenengo zatia osorik horra maitzen da, bai, pasatu bigarrenera. Oia, beko partean adierazita dagoena ikusiko. Bai, beko partea da, hori, borre biokou kutaki turrez, bai, segidu. Hori da, hori irakurketa, holan dago goian, gero segmentazioa eta gero irakurketa, proposamena, Bueno, urrengo berbea orduan da bor, eta hemen be gauza bera, errearen ostean, guk bokala ikusten dugu, eta hasi ginen borre, borra, borro, berba horrein ganeko ikerketa egiten. Eta horbe, sorpresa handia hartu genduan. Lehenengo azteko, igual iberistek esango deuskue, baina hor bor da, ez da bor, baina guke euskeraz, topetan doguz guraso, burraso, marubi, marrubi. Orduan, zer esan gura da horrek? Alternantzia hori, orduko denporetan be, segun eta, non, behar bada izan zitekeala. Erre, bakana edo bikoitza. Orduan, hasi ginen buelta bat emoten hor, borra horren gainean, eta ikusi genduan, hori, eremu semantiko bat argia zala. Beti, hori, ardien inguruko hiztegia, artillaren inguruko hiztegia, eta bai gaztelaniaz, bai euskeraz, koinzidentzia batzuk agertzen zirela. Orduan, horixe, ja susmatu genduan, honek artillagaz borrego eta eukileike harremana. Eta barriro be gure klabea orotarikoan. Hiztegi guztietatik bueltaka ibilita gero eta gaztelania eta bestea, azkenean barriro be euskerako berba batek emon euskun klabea. Eta klabea da burkuila berbeak, burkuila. Orduan, burkuila edo burkila, esaten da orotarikoan, ez rueka para hilar lana. Orduan, hor argi dago bur eta kuila, kilo, berbea dagoela. Gero hartzen badugu orotarikoa eta begiratzen badugu kilo, ikusten dugu hor kilo, kila, kile eta beste variante batzu deko zela. Orduan, bur, kilo rueka, eta bur hori zer izango da, rueka para hilar lana esaten badeuzko orotarikoak. Orduan, hortze daukagu artillearen sustar hori, bai? Eta, hemen be, barriro, raen, esaten dabe, borra viene del latín tardío burra, lana grosera, gaztelaniaz. Barriro burkuila hau aztertuta, pentsau genduan, ezinezkoa da, latin tardio batetik etortea olako sustar bat, olako erro bat, bai? Eta ez genduan ikusi arazorik barriro be borrori artillari lotzeko, bale?
Baina batez be, latinez lana dalako, ez burra. Bai, latinez gainera lana da. Latinez lana da. Bai. Txui. Bueno, aurrera. Gero, bi zenbakia barriro, honek esteko komentariorik, eta okou, oku, oko hori, zera, orotarikoan agertzen da, masmordo moduan, masmorda, matxarena, bai, matxoku horre agertzen da, oko zentzu horregaz, matxaren testu inguruan. Baina, gero, agertzen dira bere sinonimoak, molko, mulko, multzo, bai? Eta azten bagara gero horren gainean apur bat aztertzen, konturatzen gara hori, berak esaten dau orotarikoak racimo, baina haciendo referencia a la cantidad de lana que cabe en un uso, racimo, hori, topetan dugu gero gaztelaniazko hiztegietan. Orduan ikusten dozue, oko batek eroaten gaitu mahatzetara, mahatzak eroaten gaitu racimora, racimok eroaten gaitu a la cantidad de lana que cabe en un uso. Ikusten dozue zelan joaten diren hitzak, harremanak sortzen naiz eta hizkuntza desberdinetan izan. Konturatzen zari horretaz, ezta? Hori da. Orduan, ibilbide hori egiten dugu askotan. Eta, holantze, jo genduan baita koromina zen hiztegi etimologikora, eta ikusi genduan, kopa edo kopo dala, en su significado más antiguo, la fracción de lana que se hila de una vez, contenido de una rueca. Hori esaten dau. Batzuetan badakizue kontenidoak emoten dautzala izena kontinenteari eta horrelako gauzak pasetan direla. Orduan, kasu honetan be, ez genduan ikusi arazorik honegaz lotzeko. Eta, gero ja, azkeneko berbak dira kutaki eta turrez. Eta kutaki honetan, ki hori topatu dugu testu baten baino gehiagotan. Ki hori txerriki eta holako badakizue janariagaz eta asko erabiltzen dugu gaur egun, baina baita ere hori biki eta hori beste zentzu batzuetan ere. Baita atxizki zabala eta oso zaharra, koren modukoa. Orduan, kasu honetan materiala edo, esangura dagoela pentsetan dugu, materiala, gure amamak eta ondino oialari materiala esaten eutzien, materiala, bai? Eta hemen, kuta hori ikusi genduan, orotarikoan kotxa badagoela, eta gero kota gaztelaniaz eta begiratuta barriro konturatu ginen janskerari lotutako berba bat dala, hori jantzimota bat edo beste dala, edo sotana alemanez, edo ez dakize jantzi militar edo babestekoa gaztelanian, edo euskeraz hori gona moduko edo azpiko gona moduko bat agertzen da orotarikoan. Orduan esan gendun, bueno, pues hemen be familia bereko kontuak azaltzen dira, hizkuntza batean bestean, eta erreza da ikustea hori zerbait egiteko materialaz edo ulertu daitekela, bai? Eta azkena tours hori hemen arazo gehiago eukidugu euskeratik bertatik abiatzeko. Eta hor bai, berba baten variantea baino ja sustar bat edo erro bat ikusi behar izan dugu. Baina, bueno, ja
beste berba guztiak eta apur batez zentzua topatuta esaldiari, orduan ja, hori, emote euskun ja buruak, hor, eta movimentua gaitik, boseko leunak egiten deuena gaitik irutean, ba, hemen egiten dana dela torzer, ezta? Orduan, ba, bueno, hori, tortzel berbea berabe, zer da, tor hori dauka sustarrean, guk ondino etxean, honi eskubitor esaten deutzagu, edo hankabitor bekoari, beste euskalki eta azpi euskalki batzuetan, zuek euskalos esango dozuen, ze variante asko dauz, baina torzinoa egiten dauan artikulazioa eskubitor, guretzat. Orduan, horregaitik dinotzuet, kasu honetan ez dela orotarikoan sarrera batetik abiatu eta hain erraz topatu dugun berbea, baina ja behin kontestua, testu ingurua eta zentzua topauta, orduan ja erraz egin jakun honegaz lotzea. Eta orduan ja hemen daukagu ja esaldia osorik, bosteko leunak, bosteko lehin kutukirre bitatiko, eta hor ja kutukirre bitatiko, akordau ginean, ez dakit, tasabi arrozeko, ez dakit zenbat basuka daur, eta holakoak egiten doguz guk, neurri sintagmak egiteko, neurriak adierazteko. Eta gainera, hori, ez dakinik, sakubete patata baltz esaten dugu, sakubete patata zuri. Pentsau, zelan egiten dugu zan, ondino be, gaur egunean be, neurri adierazpen horreik. Horregaitik hor, klabe handia topau gendun, kutukirre bitatiko, eta pentsau gendun, hau neurri bat da, neurri adierazpen bat. Eta horregaitik bosteko leunak, esku finak, kotoikirru bizatiko, bizati, kotoikirru... Ardazkada. Bai, hori da, kotoi ardazkada biko, bizatiko, ukitzen dau, iruten dau, ukitzen dau, borra bi molko, hori da, artile bi molko, multzo, artile bi multzo, bai, kotaki bihurtuz, hori, materiala ja eginez, hori, bihurtu ez, bai, azkenean. Eta anak lehen ez dago azaldu, baina azaldu isu, karo, honegaz zentzua dauka azaltzea, irutea ez ala bakarri linua eta linua, edo artila eta artila, ez badaze material gauza batzuk, material batzuk edo jantzi batzuk egiteko, erabilten ebela bai artila eta bai linua batera. Eta ezaizu horiana. Biblian agertzen da referentzia bat, zelan hebreoek ezin zeuriela erabili naste hau da linua eta artila batera, debekatuta dekiela, gaur egun be erabiltzea, nastea. Bai jantzi bat artilezkoa eta beste bat linuzkoa, baino nastea ezin zeuriela batera erabili. Orduen, horrek esan gure dau, beste batzuek erabiliko zuen, zeuriela eta ingo zela, nola baitez. Eta pentsatzen dugu, hori, erabiliko zela igual linotora zantzeko zehozer egiteko, zehozo gogorra izango zen, lau harikoak direlako edo janzteko ez dakigu. Bueno, eta ja patxi holan dabil, ez daukago astirik, berba gehiago egin geinke, baina, bueno, atara dugun ondoriorik importantena, hemendik da, latina heldu aurretik, bueno, posible izan gozala
behar bada, ez dakit, gure kulturagaz eta lotutako zerbaiten gainean berba egitea, baita be, euskera eta iberiarraren arteko lotura hau gure ikuspuntutik askotan sakona dela, eta gero beste alde batetik emakumea basan hau erabilten ebana, behar bada, ez dakit, zabaldu daitekezela beste hipotesi batzuk, emakumeak alfabetizatuta egon eitekezelakoan, edo ezin dugu imaginau olako euskarrietan idaztea inork ez irakurteko, edo emakumeari emotea, edo berak erabiltea ulertuko ez eban zeozer, bai? Eta ja amaitzeko, lotuta dago horrelako testuak eta askotan lotuta egoten dira folkloreagaz, abestiakaz, ahozko transmisioagaz. Kasu honetan be, hori, euleen inguruko hainbat eta hainbat esaera zahar daukaguz, askotan interpretazio bikoitza daukienak, sexuagaz eta zerikusia eta auta bestea. Orduan, kasu honetan be eskufinak eukazanak, beste gauza batzuetarako behar bada erabiliko zituen, ez bakarrik aria egiteko. Eta, luze egin geinke berba, baina ja amaitu egingo dugu, eta ez dakit, zerbait ezerra atara badozue argi, eta hau dana idatziz eta apur bat hori astiro irakurteko moduan ipiniko deutsuegu, bale?